Andoni Aretxabaleta, arratsaldeon. Zileon. Dio, ea, zutitu hai? Bueno. Telebisioan zerago emateguan, Txikixe be? Ba? Bueno, asustau egin bizut. Ez. Andoni Aretxabaleta, pilotaria eta orain ezagun bihurtzen ari zaiguna, eskuz binakako txapelketaren finalera iritsi zarelako. Bueno, ezagun bihurtu, esate mazuzuko lan izango da. Bai, ez? Bai, gerri da. Ez que nire telebizan agertzi, beran gauzi duke, eta suertez finala aldugu, oza que, goeto ezin. Baina zerbait egin duzulako agertu zara telebistan. Bai. Zan nahi dute gure tertuliak ideak adibidez, oso normal agertzen dira, baina ez dute deus egiten. Zuk tira, pilotan mundial jokatu duzu. Zozengo da horre, bez. Bai, suertez aukeri mozten txapelketan joatzeko, eta finala alduga. Eta zeskatuko ba, ez gix eskatzerik ez da. Ja, baina suertea, sartu zaituzte hor eta hori guztia, baina Aimar Olaizolaren bikotekide. Claro, da finalin bezartuna berai esker esango nuko niz. Eta biena jokatzen, ikusgarri da ez, nik azkerin berdera jo biot, da beste anabere egiten dut. Da zuertez finalen arte heldu ba, oza que finalin bezei da hola. Ja, baina zuke zerbait aportatuko zenuen, ez? Hombre, nik alegin egitxot dominetan, da beran biharren behak izin dan, eta ondo egiten dut. Niri momentuz ondo egin dut, da azkene gatzen da, eta bi gatzen di, baina azkene importantina eta ondo egitxugun. Ja, Aimarrek ze aholku ematen dizu, ze esate dizu, ez estorbo egin, ez enbarazu egin, edo? Ez, Aimarrek lagundu ise danien, ez? Pelota txarrak endu, eta honala, da berak amaitxu. Esango zut, nik izango lan hogeta bire, eguneko laro izepea egiten da. Nik horratzin egon, proatxapaz hartu lagundu, eta utzi. Ja, baina niri hori egingo balit, nik ez nuke atarramentu honek egingo, Beraz, zuk erantzun ere ondo erantzun duzu, eta izan duzun erronka horri ondo erantzun diozu, eta hor zoaz, ez? Finala, maiatzaren lauean izango da, ondo bidean. Hombre, biluk, bestela txartu bigu. Osa, bai, lauin zen bideu, da espada, ez da ize pasako da, baina izen bideu. Ja, baina Aimarren luzapen eskatu zalea da, ez? Bai, baina ezin da euskatu. Osea, nik iztotzelako. Baina, bueno, ez, baina ez. Ezin da euskatu, derri hor lauin izen bideu. Gu baga, lauin izango da. Da, gu gauzan, espero, zerrez pastit, da neongo da, dara moteko. Ja, Aimar orain aurrez autu duzu, berarekin lan egin duzu, eta berarekin txapelketa hau jokatu duzu. Oso diferente da. Aldez aurretik ezagutu eta Aimar figura hori ezagutu, eta gero berarekin lan egitea. Ez, nik esan nuke lehen, nik debutu duten, beraz, askoena zerun, baina egona zenetan, ez dute problema eduki. Oso nintzako oso naturala da, nauke batzuk ez izan daen, asko laguntzutu, aldabein dana laguntzutu, eta gero berba eta normal. Niaz, begoela karriarra bastante jotatzu, da horrep azkein giro hona itxin dugu, da oso ondo erutega, da bai kantxa garrun, da kanpun bai, da orduan azkein hori hierriko da. Askotan esaten da, Aimar hitz gutxikoa dela, tira, kentxe xamarra ere, bai. Zerixu, tenti nik nahi izango, da dagoal zerixu, baina, tenti nahi izango, multikizon hona, eta zerixu. Ja, Aimar ezagutzen dugu, eta zu nolako zara? Bueno, nik esan batzu, ondio gizontzeko edo, ez da gizonan izango zuten. Ondio espagietako naz ni, ez? Baina, zuertez posibizina zen mutil bat, da ez duten asko bihar posibizitzeko, eta... Ez du zorionak, gaur egun posibizitzea hori ja, ez? Ez da erreza, baina ez momentuz lortzen abil, da urte askotako egia ezin da. Hogeita bat urte? Bai. Sasoi betean zaude? Bueno, hori zen da. Ondio, eta bi faltagate zeitzeko auturri nitxutxuaz. Eta da, deona, ez da dezertako, izan da emun. Da, aprobetxea bitxegu, zake... Txirrindularitza ere oso guztoko duzu, ez? Ze ez du gaipatu, gaur gainera zure herrian amaitu da... Ba, ontsa, amaitu dan tapi gainean, amaitu da, ez dut aukera ikusteko, ona, terren izena zuekin, baina telebizate izai dut, eta, hombre, erretxe telebizten ikusti, beste ikuspuntu diferente batetik, baina oso politxi zingo zen. Ja, eta, ze itzulia segitzen ari zara, zein da zure favoritoa? Favoritu, hor da, ze Contador edo Valverde, nik izan honan Contador iraziko dela, gaurko etap ikusitxe, baina bizarko Contador loja oso politxi zingo, hori beziot ikusi, suerte txarrez, partidu duket, baina, bueno, pasako goiza markin aldin, ia zelan duin dena.
Ja, bihar partida daukazu, pilota partida daukazu, Larriten, ez da? Beroiz eta Urrutiko txaren kontra. Baina tira, galduta ere igual dio, ez? Bizarko partidua gehixen baina finalako sensazioak hartzeko neuk izango, ze azkein minik ez eitzi, importantiena. Junara, profesionalak izen, alba dago eta heldu hobeto, baina, minik eta hartu barik eskuk ondo protegi dute eta partidu hon bat eitxe. Ja, baina, oraindik asko geratzen da finalerako, ez? Bai. Hori alukeria izango da, ez? Esan nahi dut, ja, behin... Bai, martxan sartu. Martxan sartu eta sasoi betean egon eta hori guztia, eta orain barealdi hau. Hombre, nomai ondo maitxu eskero gorputzez da bai esku zapatun beste partida jatuko. Finala aurretik. Justo zamar badaz, esango, finala arte, kieto. Entrenatu gogorrak egin. Baina hori izatetu modun, zapatun ikusuko zelan amaitzegun, da imarraz berbain, da bera aintzen dena. Andrea Txabetat, nor da Txato? Txato, zaldi zahar bat, zuri zahar bat zikin egon dena askotan. Han menditzen dagoeten zaldi bat, da aguantetu azten bakarra. Bai, Bueno, eta are bintzen ez da zer esaten, janda isili da. Bere erara esango du zerbait, ez? Bai. Ea lankideok ezagutu ezagun Txato. Me kaguen, tío. Final alduko ganiz, seguramente gaini jongo nintzen. Ja, hori amets bat itxengo esan, da gaini jongo nintzen, aukerak eta igual, partidu ez da, baina bai, ez da giztu jingoten, baina edo zer. Hori beste gauzua da, eta edo zer. Ze, ondo entzun dut, finalera... Hori hor, esan nahan ondino, neukelako argizia rengo nahan, baina, finala heldunaz, baina Txato beste altzen bilur arte marginetik, egaran dezu, ez, premisiun bat jateko, baina egon da itxelak heldik ondo data. Autoan eraman dezakezu, ez? Auto guzta ez ezkizu, ze pilotariak eta autoak lotuta dozen bi gauzak, ez? Bastante guztatzen, markinara beti xega kotxe salik eta Hani bastante guztate juten rally bat ikusten da, bastante guztate, zaldixe, peloti eta kotxik. Zaldia, pelota eta kotxeak. Zaldia egunero, ateratzen duzu edo? Jaten, emoten normalin egunero juten naz, ni zimenaz haitxe juten da, edo alboko bazarri txarra, problema egizta, alba da egunero. Bazen beste kontu bat ez, kanpinaren kontua, nola zen ba? Lankideok, kanpinaren kontu hori? Ahí con el camping en el 7 y a esperar. Y Aimar pues que coja adelante y que termine. Hori zer da, jokatzeko estrategia, ez? Jokatzeko estrategia. Hori esanan, hori nomain esategu, hauk entrenatun lagun hartin. Katxondeu, kontradizuek asko joten da nien, normalin gure pareji, atzera karretan da partide. Eta ni zazpitxik atzera gango nazelago, con el camping. Hori ez da famosin da, baina hor gatzen da anekdota bat. Finalean nor izatea gustatuko litzaizuke? Aurkari noski, ze bikote? Elegitzen hasitxe, bat bez bizi eduki peligro hitzela, ez? Honaz guztiko, baina, bizi datorna be, gerri mogotzeu ziur, da aldana ingo dago eta biltzeko. Ja, eta zara guzti, asko ikasten ari zara, Maixo hona daukaz, orduan ez naz guztiko, baina esatzen modun, datorna be, bai Joan da Abel, da Ib da Aitor, oso pareja peligrosu diez, da gu espaga 100%, aukera asko galtzeko, baina, irabaztakun gagu. Zuek lokalean ikusten dituzu, txirringo gaitza eta pilota partidak eta hori denak, ez? Bai, han daukau telezin handi bat, da han ikuste dauen dana, barre batzuk eta itxu izan gero, pitponin partida batzuk eta besti, baina han ikustu dana. Eta kuarriako ez zer diote? Posik, planak egin frontora junde, gurran bat tragon batzuk hartu, eta posik. Nire izan da, nire parti guztiak joten zela, baina, harek ez dut asko ikusiko den. Segulako ibilbidea egin duzu, ez? DV torneoa irabazi zenuen, hori izan zen, 2009. Bai. Da, orduan, hortik hasi ginen suertez bastante txapelketa importantia da. Eta hor ikusi izkuen, da gero entrenantokin dute beste aukeri deutetako, eta onartxe heldu. Ja, gero herriarteko... Herriarteko hori garrantzitsu zen da, batez beharri xantzako, bai klubantzako, eta hori irabazti beste postasun bat emotuzu, herri xan izen imitzet, orza. Ja, eta ze alde dago, afizionatuetatik profesionaletara? Velozioa batez be. Ze beste era bateko velozioa bat da, ez, pelotak, lagunek eta kontradizuk. Tanto bat eitzeko, delanteruk edo zein egitzu tanto bat, eta zuk utzein itxin mazu, partidu errez doi beste aldera. Orduan bai eskuntzako eta beste velozia bat mota bat da, orduan
beste mundu bat. Aha, prestatzailean nor duzu? Zotxu gareitio, jauna. Da, zuertez hartu izku noin dela urte terri, eta bere eskerrak emagu saltu, osake, hemendik saludo bat. Ja, ze esate dizu berak? Esan gitxi, korge erain. Bai, Bai, arek esan... Eurra? Garrasi bat zute ditzen duz, da arek hartu izkun, da bai entrenetako era bat asko aldatu duen, eta zuertez niri ondo torre jate. Eta nik esan nuke, indugun kanbizu ez ni bakarrik, bai beraz entrenetu duen dano, bere eskerra izin dela, ze egurre emotuzkut, eta hori eskein, biherra ikusten da kantxa. Ze zuri asegartzek Orion eginako konzentrazio batean, esan zituen urte bete, eta... Bai, eta orduan espabilatu zinen, ez? Orduan esan zenuen, tira, hau da neurea, eta... Honen bidea edo inoz bez, da urtetako kontratu inan hori xon, da zuertez ondo urtekate, gorutzen dut, eta hon zeiduen bidea, ze erretzena izen da, eltzi, baina katxa mantenintzi, horren bidea. Eta ordura arte ze hibili zinen, zankala trabaka edo... Ordura arte, ondio, pixkate tontotut izango nanik, ez? Igarri nahan bastante saltu afizionetatik profesionaletan, bai eskutik, eta velozian bai, orduan nik pentsetot, kosteu jatela 2 urte pasau, baina, noi lazen da ondio faltagate mejoretako, baina ondo noi, osake... Ja, baina profesionaletan jokatzea, zu bezala egiten ari zaren ibilbidearekin, hainbeste telebistarekin eta hori, batzuetan burua joaten da, Bai, buru haukin beharra dukenik, baina, ez, horre azkein inguruk eta laguntzutzu buru gainin eukitzen, da lehen momentu txarretan horre otendi bai danak, eta ere izkerra hor segi dugu, eta zuertez bagoiz gorutz. Ja, txiki-txikitatik izan nahi zenuzuk pilotari? Bai, nik etxine bai haman partetik eta haitxan partetik pelota sale bastante ondi ez. Eta eurek egin bai sumarran eitzak nauzo baten hasi nintzen, eta gero markin segi du klubien, eta zuertez segi du, gero eta gora urtenga markin ingurutik kanpora jokatzen da. Eta zuertez deutako aukeri moztien da aprotxa bat. Gaztetatik pilotara, eta gero, zer? Gero ze izan nahi duzu, edo hori pentsatu daukazu, edo? Hori ez pentsatu, nik daitena egunik nein, eta gero kukeroko torri. Etorri maira, iruditzen mazaizu, eta hemen aurkeztuko izkizut gure gogoetagileak, ze hauek eskarbentu luzea daukate, ara, behira. Inigo Balerde hau ingeniaria da. Baina. Bai, gizon serioa eta zera. Esteban Numerez berriz, abokatu burutsua dugu, bai. Urte asko da. Maider Beldarraine berriz kultur mundua zeratzen du, arakatzen du, eta komunikazioan artista eta aditua. Eta Delamaz ez dakit nola aurkeztu, egia esan. Nik edan egiten dut. Edateaz aparte, enpresa gizona, baina batez ere ondo bizitzen dakien persona da. Joder, nire idulu. Gu denok, hemen segulako inbidia eta admirazioa diogu Delamazari. Idolu. Bai, denon idoloa da, Delamaza. Bai. Umerez, segitzen alduk pelota? Bai, eta... Da, ze iruditzen zaik mutilonen ibilbideaz? Ikaragarri politia, baina batez be, lehen esan dozu, maixu hona Aimar, uste dut esan dozula, da horrekin nau pozik, zu gazti ezala ikusitxez, eta Aimar beti pentsau izan jat pelotarik zer isuena, esan dozu, ez? Baina zorrotzena, eta larri berotzen ez dana, eta komunikabidetan bera gehiagi burua beroten ez dabena, eta hori laguntzaile modura edo maixu modura eukitiakin, posten az, benetan, pareja politia egiten dozua. Eta atzelarixek nire ustez, parejatan kaku ez eguek dauketzea. Eta zu kanpina zazpigarrenien jarri bai, baina horratzien seguridadi emotie, parejiai, gero Aimarrek bukatuko ditu jugadak, ez da? Baina zeugarik ez dago ez ebehingo, berak ez dago bakarrik ez hori behiz, zuertez Aimarraz nata, da zidu ditxila beste temporadar baten. Bai, zorionak. Gerrezko. Nahi askurtu zei zure humiltasuna, eskertzen da. Galetuko nizukar, partida baten aurretikan baituzun ritual batzuk betetzen dituzunako gustatzen zaizu zerbait, beti berdin egitea. Ez, lehen igual banauken manien bat, baina hona aspaldizen ez tegut, zer tranquiloten mani zio ez, baina izen nik esango nuke bala, igual urtetako partioko neharbitxuk eta pentsetako partiun, bestu eixo zartu eta alkarri harra jo txorra batzuk izan, eta barrein, ezken nire horitzen bazu, ez tozu pentsetan bakarri partidun, da nik pentsetot balixo dela horrepe, eta nik bintzet alegintzen azu izitzen.
Nik gaiten nahi zuke pixkat, nik ezautu ditu pelotari batzuk ero ez dienak iritsi profesionaletan eta neurriaten izan da eskutan izan dituzten arazoen gatik, nik uste pelotari guztiak gehiago gutxiago izan dituztela eskuetan, arazoak neurriaten. Eta pixkat lesio guzti horiek pentsatzezuk ere pasatuko zenituela, eta hori da kirolari baten bizitzen alderdi gogorrenetako, ez dakit hori denaren inguruan, ez dakit asko sufritu duzun, ala ez, eta... Eskuak oso ondo dauzka, ez, erakutsi? Bai. Baltzunan bat, igual bada, baina ez... Noa zaitzen zeten hori zeintzen edo, ez, prestakuntza aldetik edo, hori suerte kontua da baita ere. Bai, suerte bai, da ero takuk ipiniran, protesin ipiniran, azmeti bai. Nik zute, debutonatik 2 urte pasau bilnaz justo zamar, eskutatik, batez be pelosei gaitxik eta pelota materiala diferenti delako. Da bai, beste nazo ondo ibili 2 urte, baina gero suertez beste era batea zinaz ipintzen. Takuek eta dero balba... Nahi gainean jarri eskuak lasai, hori da gure lankidek ondo ikusi izaten. Masaji hartu, etxin zaindu izotza eta ipini eta gogortu eskutan, esku gogortu. Pilotan, zer sufritzen du gehiago? Fisikoak, eskuek, ala buruak? Batzuetan makalaldiak ere eta izaten dira, ez? Bai, hombre, normala da, ixeti, bajona zoat eukitxi ez, baina gero ikustezu Aimar da, ez dauke bat, zer duen basea, zer da, tipo, zer da. Bai, konstante bat, bai. Urte banetik lesiniotik, bitxu, zelako urtik ina esan ez, da, bai, esku izeten da, normalin gehitzen sofretzen dena. Buru, azkein partio batzuk indetu, eta entrenamentu gustora basata, gorputze lesinioik ezpokozu, gustora, baina eskuk bastante buru uste muten da. Beste kirolik ez duzu egin, hemen Balerdi adibidez orain aspaldi txonetan rugbilari bihurtu zaigu, rugbiaren okerrerako, baina... Eta niri taldekien okerrerako. Hori da, bai. Nik dana, probot. Dena? Geixen, arkinen zegoen dana, bitzete launekin txikiten zestaz, gero piztina bai, futbolin, da tantzan, da aldan danin. Geldik etxine hotekoen hazitzen da pelotan aurra egu eta hor gabiz. Ja, dantza ere aipatu duzu, dantzan ibilita pasarelako, ez? Eta plazan gainera, ez? Euskal dantza gehin ez eta... Bai, etxinez bintzet. Plazan, da... Gaztetik hasi ginen, ja itxep iban, da nipe hor zeiunan, da hon nazasko juten, baina bai, zoz errein dugu. Ja, egunez alako ez? Pixeta. Hori behen bidan ozimei, piskat, baina bai, egunez. Akabaz bastante eskasa eta, baina legin dut txegat, horra Ja. Haizu, piti bat harrituta gauzkazu, ez? Normalean kirolariek ez dute asko hitz egiten, ez? Zu plaza gizona emate duzu, ez dakit dantzan bagarrik baita kontutan ere, ez? Bueno, eta ikusurri izate zaten da, hemen lau kontu izateko, ez da bierre askota. Da, zuk ondo galderak ondo inde, Nahi botako tabu bat, pelotako tabu bat. Eskun arrurik sekula, takuen ordez, eskun arrurik ikusiku sekula. Alde ongo zinake. Gatxa. Gatxa, azkein bakotxak beran formideok eskuana, eta... Oindela asko ez da asko eta lehen zozer, baina ez urten oso naz, ez zute gero soltau da itzen da, eta bakotxak beran esku deukez, beran erara bat protesinetako kipintzeko eta ez dut ikusten hori. Ezin leke personalizau, hainbeste lan egin bihar bano. Ezin leke, eskun arrue, bakotzan eskura. Bakotxan hain esko, zuri ondo batzu, nik ez dut ingo. Zuri proba honi batzu, baina ez nik hain ziote gaina, betiko rituela, epini jarri lau danok beste egin da, epinitako, eta hori bepolitzen da, kontu batzuk zateko. Ja, baina, gauza berritu ere berritu beharko dira, ez? Eta zuek zaudete sasoian, eta zuek zaudete etorkizuna, ez? Eta beste kirol batzuetan, azkenean, gorputza zaindu egiten da, ez? Ba, dana, probeti da. Azkenin esku zeintzeko oso zerremiko da. Ja, krisia iritsi da pelotara? Hombre, frontein jenti deuen ez hor ikusten da. Azkenin, igual lehen gehiago izan, da bai apostutan, begeixa apostutetan, nik hori zote zotu. Baina, bai bada, baina segun nun jogatzeko jenti juten da. Entrak ez paz oso garazti, juten da. Orduan, igerreko zan, nik jefik guaino gisa igerrekoen, baina, igerrekoa ziur. Zuk bizitza sano egin beharko duzu, ez? Dela maza oso zera adibide txarra izango litzateke zuretzat, ez? Bueno, apurua zaintzea, baina larri, ez? Azkenin, probak eitxeguz, da agertzen dena ona da, segi, da espada, orduan hasi, pixka larritzen, baina... Politika segitzen duzu, ze mai honetan, egia esan, tertuliak idauek besteik ez dute, beti politika egiten dute, eta beti, bai...
Larrei bez, baina oso zarrenbiko da, bia, entzuten nik ez dut entzuten. Aha. Inoiz airean ikusi izan duzu, ez? Deskuido hori izan duzu, inoiz. Zertzik ez dut izan. Eta, zerbait esateko edo kritikaren bat edo, esan lasai, Ondo, segi. Telebizioan zaude eta... Segi. Ze afizio dauzkazu, bestela? Kotxeak, hori aipatu diguzu, pilotaria eta kotxeak eta markinarra izan da, txus jaio eta batzuk ordaz da. Ja. Kotxi bastante gustatez, juten garrali batzuk ikusten hozin behin. Gorkan txuste egite horrek hor da bizaurrin, txuz da bera, da lagun batzuk, kotxik eta ero saldizik jaten emon. Eta bestik. Zaldia, txato. Erki ba, Andoni Atxabaletan, benetan eskerrik asko gaur bizita egiteagatik. Eta suerte. Atzeko, no? Bai. Lasa, ja, altura hauetan ez... Dio, beira. Bueno, handi xamarra, apur bat... Handi xamarra, ez, osea... Makurtuko, na, Ez eman neurtu duzu? Bat, 85. Bat, 85. Bat, 2 eskasin naiz ni, beraz, pentsa zemateko... Baina dantzarixia. Eta dantzaria, eta hori guztia, zuk etorkizuna daukazu. Zu, baino zu. Bai, gizonat. Eta bestela egun ematean airean aurkeztera etorri, lasai. Hori gatxe guztut, baina hori problemiko da. Andoni Atxabaletan, benetan, suerte! Eskerrik asko. Zure ibilbidea. Eskerrik asko. Ondo segi.